Kaixo, Xabi! Egunon, Fene. Zer moz? Ondo, esan berko? Ondo! Bai, oporra bukatzen ja, baina bueno. Bai, ni ere, Zure bai. eta pena da, bai ez. Ondo egote oporretan, Baina, bueno, jarraituko dugu disfrutatzen. Aldan abitzen, bai, hori da. Xabi Galtuna, oriotara zarteu, ez? Bai, hori dutera, bai. Jaiotzez eta bizidean bizi naiz. Ambizitzea, Bai. eta agau munduan, nire pitala, egualenago esizinan, baina nire kandidatua 2010 asizinala, agaunean, Zuzena da, bai, 2010 hasi nintzen, juveniletan. Orioko klubean, ez? Bai, berez, behan du xamarro hasi nintzen, normalen lehenu astea jendia, kaetetatik gainera jendia astea, arraunen. Baina bai, juvenilea arte futbolen ebili nintzen, eta gero juveniletan arraunea inu saltua. Aita arraula ja izan dakoa, aitona ere bai, eta orduan ba, beti da nik etorri zaita afizioa, arraun afizioa, hori jotarra izan da gainera, eta orduan ba, arraunea hasi nintzen. Kasu honetan aitonak aitari, aitak semeari, izaka tranquilo hori, ez? Hori da, beti amatea, ez? Pues, familitik datorren afizioak eta ba, beti segitzea gehiago, ez? Ba, kasu honetan ala izan da. Beti izan nahi izan arraun salia, baina orduan 2010 hasi nintzen arraun. Komentatu duzu hauetekan futbola. Futbola asizinela, ibilezinela, konpaginatzen, eta nire jakinaitzen nahiz eta futbolean nabarmena ez ezak emango zizun gero agaunean ibiltzeko oinarri moduko bat edo. Bueno, oinarria fizikoa ez dut uste, fizikamente oso desberdina dira, ez? Gaina, nivel hortan, nik kadetek arte ginen futbola, eta nivel hortan ez da fizikoa askolan. Baina igual bai, ekipon laniteko moduan da, ba, igual bai. Ze, arrauna, azkenean ekipoko kirol bada, eta taldean inberda. Ez dela, bakarrik anin ezkeo ez du zertako gale, traineru mentzat. Agaunean, ibilizean, ibibide guztiak, eta dituzu zure urteak ibilizeala, beste urtekin bat ez zehala ibili, nego ondagua juntzinen, 2010 hasi zinen urteotan, orion egin zenitu 5 urte jarraian, orion zemuz. Ondo, hor bigarren ontzin hasi nintzen, arraunen, eta ondo, ni hasi baino urte bat lehenu eintzan hori jo, ekipo nagusia 2011 jaitsi nintzen. Eta arrastratuzun beko ontzila RC batetik RC bira. Ordu ni hasi nintzen RC biko ligan. Baina ekipo politaren ekan RC bin ibiltzeko, ze. Nola hori be etzan jetxi, arrastratua izan zen. Orduan, RC bin ibiltzeko ekipo oso ona zekan. Orduan urte hortan, bigarren ingenun ligan. Eta ito inginen. Bandera batzuk irazi genituen RC bin, eta ondo. Eta gero hortik beste 2 urteek ingen dituen, RC baten mantenitzen edo hola. Beko aldien, tablan beko aldien, aldan bezala mantenitzen. Hori jo bigarren ontzi normalen horri izatea. RC bin ondo edo RC baten mantenitzeko urtako moto. Azteko modua ezin jobea. Bai, ikasteko zora barrela, bai, disfrutatu dingen, no? Ematen du galdera oikoena da, baina pertsona bakoitza ezberdina zeratzen. Zure kasuan zer eman dizu arraunak, Xabi? Arraunak? Ba, momentuen ezautzean jende asko laun oso onak egitea arraunen. Ze nik uste beste kirolan baino
askoz denboa gehiago zaudela eta gertuo, azkenen aldamenen tostakide dazkazu, aurreko tostakok, ekipo osea itea, oso harreman estuk ideia hor. Eta horrek, nik uste nahi launa hondik ekarri izan dizkit, arraunak. Eta gero bai, geho behandu baloratzet, baina momentuk gehatzeianak, momentu igual ez tezula apresiatzen, baina geho, urtetan igual goatzezean momentuk, eta momentu unkigarri, geho goatzezean momentu igual apresiatzen ez dituzuna, Hori aizkoetan nahitatzen zaten. momentu igual apresiatu ez, ondo, baina gehoa, ez dut jodez. Egun hori, eta... Ze izan zan hori ez? Hori da. Komentatu dituzu lagunak, Bai, ekipoa, bai. lan taldea, agaunak eskatzen du taldeko lan bat, koherentzia bat, Bai. komunikazio bat, hori dena nola ematea agauna bezalako kirol batean, esan nahi dut, futbola ere lan talde bat da, bueno, ez da berdina, agaunak eskatzeu koherentzi bat, kohesio bat, nola ematen da hori? Hori ni ibili naizen taldetan oso errez lortu izan dugu, ze oso ondo emate ginen gehonen artean. Orduan oso erreza da kohesio hori lortzia. Baina ikustei, taldeka erronean kohesio hori ez dakenak, eta nahiz da nivel handiko jendia euki, ez duena funtzionatzen, hain zuzen, kohesio hori falta zailego. Eta hori da nire ustez, bestuari joko problemak edo problema horiek asko afetatzeu arronen nire ustez. Ni ibili naizen taldetan mintzat oso errexkut nizan da, oso naturalatea izan da kohesio hori, eta oandik gane asko eta askokin harremana mantenitzet, eta egile esan oso errex izan zait nahi beti hori, kohesio hori mantenitzea. Eta faktore garrantzitsuenetako bat izango da antolakuntza, komunikazioa, hori gabe ezin da kohesio hori mantendu ez. Hor figura importante badago da entrenatzailea. Eta nire ustez arraunen entrenatzailea baino gehiago da. Entrenatzailea da, danan aita ez dut esango, baina bai daka paper hori... Zaintzaile. Hoi da, zaintzaile maura, psikologo deitu, nahi bezu, edo, lan hori paper hori baka, danan komunikazioa eta beak daka ardura hori. Eta ontzian zaudetenean ze harreman egon behar du entrenatzailea eta gaunlarien artean, ze kanpoan igual jomo zeate taberna batea zebaitatzea, baina ontzian beste mundu bada, beste disiplina bada, ez? Ontzia sartzezeanen, klako bat ditezaile buruai, eta han gauza jumerdu, arraunea, disiplina, eta hola. Gero, ontzitik atetako, beste txoakeiak eta txistek eta holako gauzak emate, baina ontzi barrenen serio xamar eta zeiten aizean kontun hartuta. Ez zure gauzetan pentsatzen, ez jumerdan gauzeta, eta garrantzitsua da hori, askotan pasatzea igual, entrenamendu luze-luzia, rodaje luze-luzia denen, eta ikustea, jendia despiste duta. Eta hor, patroiak antzeman berdu. Hemen nago, pasatzea hori. Patroia ere izpide edo figura garrantzitsua izango da agaunlarien ez? Bai. Entrenatzaileak nahi duen hori, ontzi barrun, beak berdu entrenatzailea nahi duna, hori lortu hasi. Ekintza bat. Azkenen entrenatzailea batzutan jutea, baina normalen arraunen jutea, eta arraunen dihuala ez daka eze asko esatik. Ego bestela kanpon, motorren, lo que sea. Orduan, Antona
patroia da. Eta patroiak lortu behar du, arraunkera egoki bat, talde guztiak, baina hando zuzentzeko patroia dago. Eta baina ez dakite, igual asmatu ditet, baina entrenatzailea hor dago normalean ontzi kanpoan, baina patroia hor dakazue esan aldez apoio garrantzitsu bat izango da. Oso garrantzitsua, patroia, oso garrantzitsua. Patroion batek asko aldatzu, asunto, bai. Eta entrenamenduak ezberdinak izango dira, baina gogorrak ere, ez? Bai, entrenamendu ni egite esan enun entrenamendu oso gorrak izatea, ez? Baina ni ondo ematen nun, eguneroko martxa hori ondo ematen nun. Gustatzen zean, disfrutatzen nun, da, bai, oan faltan egototzet egite esan, bai. Eta gaina beti ogutu berdinean askotan esaten da, agauna sakrifikatua da, baina zer ez da sakrifikatua. Nikoi zuekin kontuatu naiz, zer ez da sakrifikatua, ez eta fisiko edo mentala ezan, nahi bazu ez da sakrifikatua. Hori da. Nire monak esatezun. Zera, gio etorriko zait, honetxe, etorriko zait. Olako zerbait. Gustoko tokin aldapik ez. Agauna denboraldia entrenamenduk azagotik aizeta uztaila ekainate begoia estropadak hori izatea zuen urteko egutegia bilabete oporrak, ubia eta zagoa. Eta nola egamaten da eguneko kortasun hori entrenatzea jun eta... Bueno, hori antolaketa bat emateko. Osea, segun pertsona bakoitza desberdina da, baina normalen lanea, jutesa lanea o ikastea. Eta gero, familia baldin bakazu edo seme alaba baldin bakazu, azkenen antolaketa bada. Nik hor seme alabak eukitzeko idean gendeneno, nik erabaki nun arrauna guztia, ze ezin nun, iruitestean ezingo nula konpaginatu lana, seme alabak eta arrauna. Batzuk iteu, eta ondo jute zaile, baina nire kasun ezin izan da, eta utzi behar izan dut horretik, utzi nun. Utzi zenuna gau. Bai. Horian ebilezinak, baina ondagun ere. Bai. Nola da salto hori. Bai, hori jo bigarren gontzin ebilen, eta Iñaki Errasti zen gure entrenatzaile, 2017. Eta Iñaki Errastik urrengo temporada hasi aurretik izan zuen Ondarruak deitu ziola eta Ondarru hasi joala entrenatzaile gisa. Iriondo egon zen, beha baino lehenago, Iriondo gutxi eta Iñaki Errasti. Eta beha deitu zian, behakin ibili nintzen hori hoben, eta Ondarrua joteko deitu zian. Eta, nik itzein non hori joko kluba egin, orduan urte hortan etorri zen Jon Salsamendikin, aurreko urtean etorri zen Jon Salsamendikin ere itzein nun. Eta danak de acuerdo jarri ginen, niretzako nienean hori joan aurrenengo entzien. Eta enitzen aliatzen hori diken nibelea, hori joako nibelea enitzen aliatzen. Orduan, danan artean erabaki genuen, egokina zala, Ondarrua jutia, eta han nire prozesun salto bat eman gula, eta junitzen zehituta junitzen Ondarrua. Zemuz Ondarru. Ondo, oso horreitzapen polita eskada Ondarrua, bai.
lagun berrik gainera, Bai. jende berria, ekipo berria, Bai. horrek agaunari bai zen aldaketa bat suposatuko du ez. Bai, hasieran, Iñaki errezte ezautzen, no? Baina beste inorre enun ezautzen. Bai, hasieran errespetu pixkat emate dizuez, azkenen talde berri batea zuaz, herri berri batea zuaz, nire kasun hori jotarra izan da nire hori jo utzi eta ondarrua, ez? Baina oso ondo juntzitzaian, oso ondo hartu ninduen, oso jende ona ezautu nunan, eta 2 urte initunan, eta 2 urte oso politak izan zian. Hori bai, urtiago ez, Bai, hortik bai. joitea. Baina lehen esan dizutena, guztua daun jendiak ez dira inbeste afetatzen, o gutxillo afetatzea azkenen, guztua zabiltzanen, ni ia maiketan aiatzen ditudan etxean, eta hurrengo egunengo izeko bosteteretan, jaiki egin behar. Bai, baina taitak esate zian, jode, nola bilda? Guztua nahi bileni, eta horrek balio, netzako horrek balio. Eta horrekin gatzezeak gero etzea gehatzen, behan du aldatzen izan, eta gehatzen da ona egin eta disfrutatu gauza egin. Nekatuta, bueltatutako egunak ere egongo zian, Bai, asko zer. Bai. Baina hor, rekuperatu eta berriz ere altope. Bai, hori da. Nekatera badaka Xabi, entrenamendua jute zinenak, zer lehenengo gauza egiten zenuna. Zertan, lehenengo gauza. Iritsilekua eta zeitezun Xabik. Beroketa, horren aldatu, erropa jantzi, platanitua eta nik ila termika, segun negua udara dan. Eta gero beroketa ariketak beti iten du, ni bizkarretik egan, oso ondo ibiltzen gerritatik egan da, ez bakator lesillo bat. Eta beti ondo berotu berri izaten hon. Berotze ariketak eta kore pixkat, eta iten hon, pixkat berotzeko, zonalde hori bintzat berotzeko, ez okerra joteko lesillo hori. Eta eukidituzu lesio horiek nolabai oztopatu dizute agaunean edo ez. Arraunen oztopatu ez, baina bildurra sartu bai. Bai? Igual usteko utzi nun garaien, seme alaban gatik handa utzi nun, baina basan beste arrazoi bat. Usteko, errexo utzi nun. Bai. Beldurra ere faktore importantea. Bai, beldurra norbeana, karo. Nik orduan eskan, 25 urte. Karo, nik izaten 25 urte egin bizkarri izorotze baldin badet, omendikan urte asko gatzen eskin nahi hemen. Gaztea ikustez dagoenik eta esatezu hola baldin banabil zer izango Hoi da. Bueno, begoga ondo ibiliz. Bai. Oso ondo nabile bilesan, baina bai. Agauna da kirol bai, itxasoaren menpera ona. Ez da frontoia bezala, zu frontoia zoazela eta frontoia beti berdin dago. Ez agauna itxasoaren menperako eta nolaba itxasoaren egoerari egokitu behaztea, ez? Bai. Hala da. Hor, segun ze itxaso doan, herri joan eitea estropak, baina segun ze itxaso doan asko aldatzea. Eta talde batzui, ondo etortze zaile, eta beste batzui okerro etortze zaile. Eta nire ustez, hau iritzi personala da. Leheno, iritzi zait, gehiago internatze zela itxason, eta itxasoko situazio desberdinak gehiago internatze zela. Nire ustez gaur egun gehiago internatzea, bai ergometron, bai lehorreko ariketak, bai herri jone bai, iritzi zait, igual gehitxo internatzea lehorreko
lehorrekoa eta itxasokoa gutxitxo. Alegia, itxaso txarra ateatzen da, jendiak igual, arraula jabeak ez dakila oso ondo zein behar du. Hori iritze zait. Eta gainera, gorputzari garrantzi gehiagi ematen zaiola batzutan ez, horregatik gehiago entrenatzea barruan, gero itxasoa jotezean hobeto egoteko ez, eta igual neguan ere itxasoa probatu behar dala. Nere ustez bai. Gehiago atea behar litzaka itxasoa. Bueno, hori nere iritzia da, eta, sin más. Zer da, arraunean, zure ustez, gehien kontuan eduki behar dena. Arraunen gehien kontuna hartu behar dena? Edo postura, edo taldea, edo nola egina gaur. Netzako arraunkera. Arraunkera, bueno, batera jutia, importantia, eta gero arraunkera, eta presaka ezibiltzea. Netzako pekatu handia da, presaka ebiltziakin, gainean, presaka, eta nire ustez hori da, arraunkera. Arraunen egokitia, importantia. Ez du importain beste ekipuak, patroiak, arraunen gaizki joan taldia, ez da ondo ebiliko. Zuk adibidez, ze helburu eduki duzu arraunean? Helburu desberdinak eduki ditut. RCB-in ibili naizenen, ilotzeko helburua. RC baten ibili naizenen, ez jeisteko helburua. Eta gero ondarrokin azeten ibili ginanen, aurrenengo urten helburu bezala jarri genuen ez jeistea, baina ondo ibili ginen. Gero denboraldi aurra junala ikusi genuen kontxan sartzeko hortxe ibiliko ginala, eta hori jarri genuen helburu, kanpoa gatu ginen, 2 segundo batikan. Oso mina handi jentzigun horrek, baina bueno. Eta aurrengo urtean, urte guztiak kontxan sartzeko helburuekin, eta sartu ginen. Azkenengo 2019 sartu ginen. Nolakoa da kontxako bandera bezalako estropada bat egitea? Ziaro desberdina da. Desberdina da kanpon, barrenen igualtzua da, azkenen aztezea eta 20 minutu inberdi duzu, baina kanpon, eta nik igual bakat sentimendu hori ez, txiki-txikitatik juten ez ni aurrena igeldoa eta gero Donostia, estropada ikustea. Eta moletik sartzezeanen, portaletaz eta gortatik sartzezeanen, ikustezu jendia, ambientia eta barrua pixkat, bai, ez dizut, izango, tximeletako, bai, sentitzei dezu hori, oso desberdina, netzako oso desberdina. Oso desberdina, bai, oso egun berezia netzako. Eta gainera, jendea, giroa. Bai, dana, eguna beha da berezia. Normaldea, egualdiona. Bai, atxarrak etokatzea. Tokatzea. Arraunaz, aparte, zuk ere ikasiko zenun. Zerbait lana eukiko zu, zein dezu. Bai, nik batxilerra ikasi non, gero unibertsitatea urtebete junitzen, baina ikusi non etzala nerea unibertsitateko kontu, eta mekatronikako goi mailako ziklo bat inon, eta praktiketako enpresan lanen hasi nintzen, hobby izeneko enpresa baten, Zumai enpresa txiki bat da. 3 urte ditun han lanen, eta gero Beasainea junitzen lanea, kafea. Bai, eta Beasainea nabiloen. Aurten 7. urtea. Kafen. Bai, trena montatzen. Eta nolakoa da horlako enpresa baten lanetara zukekoa lan bat dakazu beste lan batzuen abetean baina kaf esan dezagun simbolikoki munduko trenen enpresa bat dela. Bai. Nolakoa da
enpresa bat olakoa parte hartzea. Bueno, enpresa erraldoia da enpresa. Da, bueno, zure inguruko harremana badakazu, baina Bai, ez dakizu ondo ze pasatzean zure ingurutik kanpo, hain handia da, prentsan ikusti dituzu, ez dakit zenbateko milioiko kontrata zeioa, eta ez dakit zenbat milioi irabazit, eta zu etza enteratzen, zure lan egiteko tezea, eta listo. Ez da... eta hori hortik behazainea. Bai. Egunero. Bai, denboa, ordu erdi bat joan, eta beste ordu erdi bat golta, bai, ordu bete egunen, kamilan. Eta gaunean ibitze zinean nola zan eguneko kontasuna. Postetarritan esantzen nintzen, txakurrak ebazkat, txakurra pasiatu, Gainera. eta gero kotxean, bost jutegia kotxean, hori jo digan, eta kotxea hartu, seirak aldean abitzega, eta zazpitako behasaina sartzen nintzen. Gero behasaindik ateatzen nintzen 3:00, eta ja bazka dut ateatzen nintzen, da hori joa. Eta siesta pixkatin, eta gero, arraunea, hori izan. Ondo, nik ondo ematen honen, eguneroko... Azukenean hori duzea. Bai. Ze musika entzuten duzu, Xabi? Musika, aspaldian da musika gutxi haitzet, denboa gutxi da musika haitzeko, baina musika... Euskal musika gustatzen zain. Euskal musika desberdina, Benito Lertxunditigan, Gozategi, oan berrik haitze ditu, Bizarro, gustatzen zaizkit, El Tor Sarmiento, bai. Gero, rantxerak gustatzen zaizkit haitzea, mexikano, gustatzen zaizkit haitzea. Eta gain. Gero, beste, bai, musika era askotakoa haitzet, baina euskal musika gustatzen zait asko. Eta zaletasunak gelditzen zapizun denboa txiki horietan seme alabak genuko duzute denboa, baina zer gustatzen zaizu ikia. Bueno, launakin, egoten ez ni. Launak dazke, seme alabak eta kuadrilla polita edo. Batea juntatzen garen da guztua. Pakean. Bai. Parkeen da, etxen, da, gero eskursio batzuk eta ditu, eta... Hola, bai, ondo, guztua biltzea. Ni gile esan, guztua biltzen ez. Umekin guztua biltzen ez. Gazteatzea, hogeita juntu dituzu. Gaztea geha, zeni hogeita zazpi urte. Joder, zu gaztea bain digan. Baina izan dut urteak daude hauetik. Zelaiko zenuke egin edo nola ikuste duzu zure burua hemenik 5-10 urtera. Bueno, ni hoen arte bezala segi eskeo, nik guztua bizi naiz, zoriontsu naizela pentsatzen behintzat, eta hola segitziekin konformatzen naiz. Gero arraun mundun, igual gustatuko netzeak berriz hastia. Bueltatzea. Bai, baina hori egoerak esango. Baina, arraun mundun panabil, hauen arraun mundun, hori joko zuzendaritzen sartuta, bai. Eta, horre nahiko lan badakau, Andoni eta bai, Andoni kuadrillako, bai. Eta horre nahiko lan bakau, eta, ondo jute zaigun horre bai, eta gustatuko litzeak, Naiz eta zuzendaritzan egon, kontxon bat edo irabaztia. Baina zuzendaritza gogorra da. Bai. Ne iritze zait arraun emaino gogorra. Nik utxiro disfrutatzen, zuzendaritzan. Agudua asko dituzu eta... Bai,
ardura asko, eta ez dakizu beti ondo aizean, o ez, o azkenen erabaki batzuk hartu behar dituzu, gorra dianak igual, baina aldan ondona hartzen saiatzea, baina, bueno. Zenbat denbora damakizu zuzendaritzan? Aurten izan da Urtebete. aurreneko, bai, berri gea, Bravo. ikasten egia, bai. Eta asko ikasikoa horre Bai, asko ikastea, bai. Bai. Xabi, bukatzeko, bizigea mundu, wow, zogarri honetan, zure kezkak eukiko dituzu, normala den bezala, zaketzen dizu loa gauetan. Lo aztik entzen, eserrek, ni lo oso ondo Ja, ditzen, zorionez. Ja, Baina, kezka nagusi jaula mundu mailan, zenbat jende akatzegoen, ez? Armak, esan nahi dut, horrek. Gero, jendeak esango, igual, cambio klimatiko eta, bai, hor daude, baina netzako arazo nagusia da, zenbat jende akatzegoen eta zenbat jende hiltzean, ez? Gehien bat, herrialde pobretan eta olako lekutan. Eta emateu nola han dauden, ez du lain beste inporta, ez? Alegia, hemen aldamenen pasako litzake, danak gango gine, jode, bira, zenbat, egun hilditu eta zera, baina han beste lekutan hiltze dituenen, eta nahi horrek izerratzea, ez? Beste batzun bizitzak, nola gutxillo bali jaun, ez? Beste, guria baino, ez? Hoi etzai ondo iritzen. Bebeko itasuna. Bai, horrek. Bueno, ea pixkanaka hobetzen ditugu kontu hauek elkarlanean eta elkarri lagunduz. Xabi, mila esker etortzeagatik. Zuri, eskerrik asko, gonbidatzetik, oso ondo pasat. Bizaleko diako agur bat gure ikusle. Bai, zama jau. Agur! Agur, bueno, berarte.